Egun on denoi, eta eskerrik asko Zarauzko 17. artisautza azokaren aurkezpen honetara ekartzeagatik. Gaur zabaltzen ditu bateak, hemen Munoan, eta aurten bigarren aldiz Gipuzkoako gabiltza artisau elkartea izan da antolatzailea. Zarauzko udalaren eta kultura sailaren izenean eskertu besterik ezin dugu egin antolaketan egin zutenagatik eta berriro ere Zarauz artisau asko honetarako aplazatzat hartu izan da. Jakin badakigu, aste honetan bertan artisautzarekin lotuta 3 ekimen ditugula Zarautzen eta artisauek eta batez ere bertako artisauek hautatu ere egin behar izan dutela ez. Gaur, Munoan zabalduko den artisautza azoka hau aurkezten dugu, baina bihar sortaldeak kultura eremuan bertan Zarauzko artisauek ere gela bat izango dute, uda osoan bertan egongo dira, eta iganderotan berriz Zarauzko artisau egunera izango da. Urtero lege zaharren iparantzan artisaleak elkartean antolatuta egiten den azoka hori. Beraz, justu, aste berean artisautzarekin lotutako 3 ekimen ditugu. Azoka hau gaur, bihar inauguratuko dugun sortaldeak kultura eremuaren espazio hori ere izango dute Zarauzko artisauek uda osorako. Bertan hainbat tailerra egingo dituzte, igandero, Zarauzko hainbat artisau leku ere baduka, eta gero igandean bertan ere artisauek, bai Zarauzkoek eta bai gainerako leku izango dute Zarauzko urteroko artisautza egun horretan ez.